Eta hitz egin dugu sarez eta posteaz, eta oialez egunez egun eta egunez egun. Eta da gabiltza korapilan lotuz korapilak askatuz. Arrantzaleek lotutako ikurrin askatu zuten Iruñeko udaletxean. Troikaren korapilek askatzen diar dute greziarrek, oksi eta oksi. Eta guk ere baditugu gure aria, gure korapiloak. Guk ere baditugu itzaletan korapilatuta dauden lagunak. Guk ere baditugu ari ikusezinak batzuei ahotsa altxatzen eta besteei ahotsa isiltzen dietenak. Batzuetan gauetan eztarrian eta eztarrian korapiltzen direnak. Heroi eta antieroien munduan bizi gara. Heroi edo antieroi bat ala beste gara. Eta mundu honetatik gabiltza zein garen jakin gabe. Biak garelako akaso. Eta kable batetik zintzilik igara nahi zonaino, alde batetik bestera. Beldurra bandoa zaldatzera guatzelako, konplexua kalde zaldatzera guatzelako. Ainor bat arrok hautsak arrotu egiten gaitu, eta arrotu ere bai kasu batzuetan. Eroi erori eta eroituen egunak iritsi dira. Askatu nauzue kableen kabletik, eta orain korapia zaitezte elkarrekin. Astebetean josi dezagun datorren urtera arte askatu gaituen ainorga hori. Gora